Asier! Zer deu? Gorka nahi, zemuz? Epa, ondo, zeu? Ondo, oso ondo. Primeran, aizu, ikusaldezu lagunekin dizuten bideoa? Nire lagunak? Ez dut ikusi. Bideo bat egin dizute Euskal Kantuen gauerako. Izu harria, ez ikusi? Oantxe beliko izut. Ez, oantxe, geritziten du, bale? Venga! A ver, Ilarraren kuadrilla, bideoa... Bidali. Bidalita. Biktima, ta Maria Getxi Jadanik erneza eta bentura nahian Toriero litroak, garagardo zileak horitzen zan